Bai, Bai. konektatu geha berriz. Vale. A ver. Lehen komentatu deu, banda zabala nahi degula eraman herriko Baserri daneta. daneta, punto daneta. Baina esan biharra dakau kulturetxea ere banda zabala aiatzeko dauela, Kulturetxea bezala, herriko kalea, Samikolla, Portura, herriko hainbat eta hainbat tokitxa ere, bai. Beraz, eta guantxe esan digute, konexioa jauzin dela, ez dakigu ze puntuetan jauzidan, baina bueno. Vale. Bigarren galdera orduan, ezta? Bai. Vale. Ba, pixkate kati hau geha, lehengo bideari, eta esaten noan Jose Antoniok galdera batekin jarraitzen duela, eta galdetzen digula ea behin pinuak botondoren ze zuaitz sartu biharko etedan. Eukaliptua landatu ezin baldin bada etorkizunik ez dagoela, eta landatu aldian zuaitzak pagu eta aritza baldin baia etorkizuna kolokan gatzen dela. Bueno, guguruan, eta gai hau aurreko legealdi txikan dator, esan ez dela oaingo kontu bat. Denporia dakan gai bat da, guk beti esan izan deu, eta ala sinisten deu, baso politika bihar dela, orokorra bihar dela, ez dut esango eskualerri osokua, baina bai zikera Kantauri isurialdeko lurralde guztiana. Eta mutrekurako egoki dana Bizkaia eta Gipuzkoan eta iparraldian akaso, baina iparraldian beste zea batzuk, beste administrazio bado, baina Bizkaia eta Gipuzkoa osoako baliagarri izango litzake. Guk hori eskatzen deu, hori aldarrikatzen deu, eta eskumena, baso politikan eskumena dakan foru aldundiai eskatu ditxau lau bat aldiz batzarra gai hau tratatzeko, gai hau aztertzeko, eta gai honetan erabakiak hartzen laguntzeko, iruditzen zakulako herrirako baino gai zabalaua dala. Guk herrixan itxura danez, dakau araudi zorrotzaua beste herri guztietan baino, eta hori batzuk ikusten dugu ontasun moduan, eta beste hainbatek ikusteue gauza oker moduan. Seguruena bakoitzak bere posiziotik begiratzen doalako, ezta? Puntu erdixan nundauan inok ez daki. Eta penia da puntu erdirako bidian ez gehala jarri. Ez gala jarri ez gu, ez gala jarri inorre. Ez bateko, ez besteko eragileak. Bakoitzak bere posizioak defendatzen ditu, eta orgoz. Bide erdixea bilat, gure ustez, bide erdi horren bila, diputazioekin batea junbiargea, baina lehen esan deten bezala, diputazioak lau bat aldiz eskatu du batzarra, eta utze indigu lauetan, indigu edo indegu, geuk, eta orgo zain. Jose Antonio, erantzunik ez dakat, baina bai esango etela, eukaliptua ezin landatu esaten danian, ez dala exactamente hola, ze eukaliptua ezin da landatu herriko zenbait edo hainbat lurretan, beste hainbat lurretan, bai. Oain dala denbora bat arte, lehen esan deten araudi zorrotzori, oandik eta zorroztasun handiakin behiratzen zan edo aplikatzen zan, eta herri osuan etzan baimentzen eukalipto landaketa. Zorroztasunez, konturatu ginen arte, toki batzuetan eukaliptua ezin azala, eta beste toki batzuetan aldiz, posible zala. Orduan, eukalipto zaliak teorian mintzat ezin izango leueke eonun landatu, baina eukalipto kontrakuak eukaliptoik ez landatzi ere ezin izango leueke defenditu herri osuen mintzat. Do gaia ordo oso muturtuta, oso muturretan, eta hor pendiente dakaun gai bada, eta esaten da moduan patata bero badakau,
eta zoritxarrez, esan deten moduan, eskumena dakan aldundiak ez digu bideik erakusten, ezta? Baina, bueno, egin beharko dugu bidea, horretan ere. Bueno, Jose Antonio, azkenik, Jose Antoniok hirugarren bat ere botatzigu, Ruben, Bai. eta esategu etxerre parian, etxerreko horre badoa, olako, Bai. ez da rotondia, baina, cambio sentido dolako moduko bat, Bai. ordos, Raketak, hori da, raketak. ordos, raketak, Hala dizizue. raketak, Bai, bai, izen bai. teknikua, Bai. norabide aldatzeko Bai. ze horrek. Bueno, ba, hor, etxerre parian, hor sakarpotuak eta doz, eta pixkate kejia agertzen digu, eta iruditzen zat kejia, eta askotan ez da, jo, eske kejia, jendia keja ben behar da. Zeba, kejia zer da? Kejia da, gauza bat ikustia gaizki dauela, eta eskatzia hori zuzentzia. Horran, ongi etorri kejaik. Nire ustez, ez? Bai, bai. Kejia ez da berez gauza txarra. Ez, ez. Da, ona, hobekuntzan bila, Hobekuntza eta bila. bien Hori da. antzako. Eta guk hori bieu, herrixan hobekuntza. Beraz, Jose Antonio, eskerrik asko, zure kejiagatik. Eta horren hori, zakar ontzi horrek eta inguru hori oso zikin oten dela, eta arratoien bizileku ere bada, eta Hori da. kezka hori agertu digu, Ruben. Eta hau ere justu joan den astean beak bidali zuen emailez bisaldu zuen, egon ginen joan den astean begiratzen, hau eta beste gauza bat aipatu zuen beak. Eta konturatu behar, eta beste punto batzuten ere konturatuta gaude, lan deremoan gertatzen da, justo, normalian kontenedora dozen atzekaldian, do berdegunia. Hori da. Berdegunia eta kasuntan errekia. Zer gertatzen da, herri barruan, kontenedora bolkatzerakoan lurrera zerbait jausten baldin bada, lurrean gelditzen da, eta ero, hurrengo unean, pasatzen direnean garbitzera, hori jasutzen dugu. Berdera joaten denean, zelaira edo errekaparea joaten denean zer gertatzen da, antxen gelditzen dela, aurre inoko ez dela garbitzen. Bai. Konturatu du ginen horrekin beste landa auzo baten, eta eskatuta daukagu, harako aurrekontu bat, atzekaldea pixkat egurrakin da, estaldura bat egitxeko, txukun, jausten baldin badare, bertan gelitxu deixalat, ez da isala jun, batzeko berdegunera edo atzeko ibeira. Eta ez hori bakarrikan, langauzuan punto horretan, bedarra zauan lekuan engendun hormigoia bota, txukun hogeatu daixen, kontainarren azpidana eta jarraipena euki daixen, eta gero Rubenek aipatu duen bezala, estaldurak itxitura jartzeko asmoakin. Larangan ikusitza geneukan bezala, hemen ez ginen konturatu, behisak beura dia, eta ingo duna aldan neurrixan, bisak erabatea alda batea ipini, edo bestien atzentikametzat, bide berdinean, eta ikusteko ere, efektua etxen digun aldaketa horiek. Hori da, eta beste puntu danak, landaremuan ere, ikusi zegoeratan dozen, eta bidera. Oso ondo. Hori da. Raketa hontan gozela, Bai. aipamintxo bat. Hasi nahi ni desbiatzen. Bueno, raketa hontan gaudela eta ja pare bat aldiz esan dut, ezta, erakundien arteko elkarlana eta adibide moduan aipatu dut, pikupeko edo saturranako bide gurutzeko aktuazioa, ezta, diputazioak etxeuza bat, eta gu semaforuekin sartzen gara, eta hori da politxa, ezta, batak besti lagundu edo batak etxen doana bestiantzako osagarri ipini, ezta. Raketa honetan ze pasatu da, egin dugu, tetuango horreta guztia asfaltatu, zup, eta zerdek eta raketa horiek einez. Eta esatezu, redioz, oantxe esan momentua. Baina, bueno, horre diputazioak ere bere kontratuak etxeitxuen ian, da adjudikazioak eta obra proiektuak eta oso itxixiak izatia, eta peni izan zen, ezin izan gendula lortu, ez da, Ruben? Eta beraiekin hon ginen momentuan, eskerrak, Jose Antonio idatzizuan e-mail horretan, justo bertan zeuden asfaltatzen, ikusi ginen, eta ginen arraziek, dudei gabe lagatzea era horretan, ez da bateri itxuruzua, jarri ginen harremanetan diputazioarekin, eta erantzun esan zen, bureak aurrekontetan eta beran proiektuan kaminua beha bakarri dakaela, eta beste egiten dizuena da, ez da izan egon arazorikan beurak inako asfaltoa igotzeko. Bestela beurak barrura ez diela sartzen, eta ez dagoela beraien esku. Gainera, pixkate azten dira, edo handikan hortika jonda bentzat, ez da gurea, beste batena da, eta pixkate bide horretatik. Asko zerrazo esan txikina, ematen doana
ematen doanean asko zerrazo esan behar doanean makina isa guztia bertan egon da, batzuetan aurre egite zaigula. Erki, bueno pixkate mijoa baliara hori, Jose Antonion etxerre aurre hori eta utziko dugu, eta pixkat Galdona aldea jungo gea, eta Galdonatikan Jonek eta Jose Marik idatzi digute, bide publikoen egoeraz kexa agertuz, ezta? Eta inxusene, geixo zehazten dugu bide publikoen egoera hori, eta Galdona kanpinetik Eulineku etxeainoko bidian egoeraz kejatzen dira. Zategu egoera penagarri izan dagoela bidia, euri ura, kanalizatu gabe datozen uren ondorioz, batez ere, eta ibilgailuekin arazoak eukitzen duela, etengabe matxuratzen omentzaie, bueno, ez dakinik hori noainoko izango da, baina, bai bintzatek kezka hori agertu digute, ezta? Eta egunen batean ambulantzian bat agertu, junbiarko balitz ere, kezka hori ere agertu dugu, ezta? Piskate lehen komentatu dugu, baina... Hori da, lehen hasieran komentatu dugu, urren gurtian, zerrendatuta dakau zein herribide dozen egoera nahiko kaskarrian, da aipatu dugu Galdona auzuko bidiak bai dakaula asmoa ikusteko, beraz, Jon eta Jose Mari eskerrik asko, behar bada egokixena zeuekin harremanetan jarriko gea, eta bertagoa zenien zeuekin ikusiko dugu benetako arazua zein dan, eta, ia alik eta azkarren, eta aurten ez bezala abendurako utzi gabe, lehenuo konpontzei badauka, bentsat ala eginduko gea. Ondo. Jon eta Jose Mari kejatzen dira baitxere ondakinen tasan inguruan. Esateue, tasa altu eixa dela, mutrikukua, eta eurak sakarrak bere iztut autokomposta etxen deuela. Eta beste herrixetako tasekin konparatuz, oso altu dela guria, Ruben. Bai. Piskat, hau bai da igual gure esku dauan gauza bat, diru horrek zuzentzia, ezta? Bai goz eta kontutan Gipuzkoako mankomunidade karuena esango da Debabarrenekua, gutxi gara zenbakitxetan aurreikusitxa hola da. Orduan, horrek kosto badakar herrirako, kosto badaka bai kale garbiketak eta bai zaborra tratamentuak. Eta batetik esatetikan mankomunidade karuena, bestetik dakau, industriak eza, toki askoan etxen duena da, karga hori edo tasa horiek industria gunera bideratu eta haiei geixo sakatu, gertatzen da mutikun oso txikia da daukagun industria gunea eta hori herritxarro jan behar deu kosto hori guztia. Hori pixkat kostoari dagokionez eta beak aipatzen du beste herri batzukin alde konparatuta asko zekaru dela mutrikuta da horregatikan. Bestetik aipatzen dizu aipatzen dugu beraiek bereiztu egiten dutela eta autokompostetzen duela esan biera bado udaletikan auzo konposta etxen deuen nahi obari bat dagoela tasa horretan, ez dakitxenan beraiek jasotzen duen edo ez tasa horretan sartuta dozen edo ez, jarriko bidearekin batera, jarriko harremanetan baurekin ikusteko badozen ez dozen zerrendan, eta igual zerrendan sartu eta daukagun obari txiki hori autokomposta egitearen, igual beraiei dagokie eta sartu beharko liake zerrenda horretan. Erki, Jonek eta Jose Marik jarraitzen dugu oain artien kexak izan diazen dakoin, iradokizun batekin idatzi digute, eta adierazten digute mijo errekaren berreskurapena martxan jartzia tokatzen dela. Eta ura agentziari presio egitea eskatzen digute. Hau da, lehen komentatzen genduna pikupekuak eskatu duen punto berdina. Hoi da. Lehen aipatzen zan saneamendua bide gorrisa, hemen esaten da mijo errekaren berreskurapena hori da hirugarren ikuspegisa ingurumeneku, ez da? Hau da, gauza bada saneamendua, eta saneamenduan etxen danak ingurumenei lagunduko jau. Eta bide gorrisak ere, pixkat orden hauen goio eta pertsonei erantzungo jo. Baina ingurumen helburuak ere aplikatu beharko dira hor interbentzioak eta etxen dianian. Eta orduan ur agentzia, lehen komentatu duten moduan, datorren hastian jungo gea ur agentzia eta pixkat gai hori hor eukiko dugu ez, izpide.
Jon eta Jose Marik idazteko eukiduen bait, eta behixak zorroztuteri biltzen dira, eta hori gauza hona da, berriz diot. Eta abiazten digute, Txalaparta tabernaren aurrean, Galdona juteko bidegurutze horretan, karga eta deskarga ere bat jartzia iradokitzen digute, hori erosializateko eta Santa Helenara igotzeko bidean dagoen lur zatia egokitzea horretarako, kotxiak bertan lagatzeko, aparkatu alizateko, eta aldala, espazio hori txukuntzia kotxiak ez apurtzeko, esateko. Bueno, horre karga-deskarga jartzeko eskatzen dezuen bide hori errepide hori diputazioena da, ez da udalan eskumena, eta Santa Elena igotzeko lur zatiare, hori jabego lur eremu pribatua da, aztertuko deu, dena den, baina, bueno, izatekotan hori Javiekin izketan egin beharko genduke, eta adostu. Baina, bueno, dena dela jasota gertzen dira iradukizun bixak, eta ikusiko deu. Igual, bertan espalima, igual buruan edo, a ber, zer bat egiteko posibilidad. Dana dela hor, olatz bidian, badoz, aparkaleku desente, eta nahiko libre hoten dira, beraz, bueno, gonbidapena hortzen aparkatzeko ere, baina, bueno, jasota geratzen da. Jon eta Jose Mari Galdona auzotik ertetzen dugu, eta ibiltzen dira batea eta bestea baitxare, eta orduan beste bi gai eipatu dizkigute, bat pikupe aldiakin lotu gehinkena, eta da bide gorrixa, ez da, eta esategue, bide gorrixan inguruan esategue, horre ere alegin baten behar dela, eta baitxare debaldeare jutea. Eta debaldea dijoazela, oinezko pasabide berri horrekin, aipatzen digute, interesanti izango zela, komun publiko bat ipintzia. Bai, eta guretzat ere bai, eta bueno, esleitu da, eta abenduan espada urtarrian jarriko da komun publiko bat, kostako bidian, aberra saltzen nahi enun. Arbe behian, hor aparkaleku bado, eta mai batzuk eta merenderu edo, egoteko lekua, horren bixen tartian jarriko da, komun autolavable bat, edo ez dakitxe euskeraz zeit izango litzateken. Autogarbigarria. Autogarbigarria. Jartzekotan geha, laster, epe motzian. Eta azkenik, Jon eta Jose Mari, azkenengo agerpenian, agertzen zako, zesanaz, lizentzia eskaeren kudeaketa geldia dela, eta irten biden bat bilatu gartzaiola horri ere, ezta? Horrean, pixkat nik emango diote ikuspegisa, pixkat bai badakigu arazuak dauzkagula udaletxeko hainbat arlotan, bada hirigintza arloa badaukagu nahiko murritza daukagu udaletxe txikisa geha eta uda sarrera txikia dian enien ere, gastuak ere, jonbiarria parekatu hau txera, eta bueno, badakigu hor daukagula arazua, eta arazo horri guk ere herritxarrentzat herritxarrak arazo hori sufritzen duen enean geuk ere sufritzen dugu ez bakarrik herritxarra sufritzeko, eta geure gauza asko ataratzeko ere ezinean ibiltzen gehalako, gauza asko nahi diain, lehen aipatu eta adibidez Urasamendiko euri urena jasotzeko ere, ez dakagu teknikari gitxi eta gauza askotarako erabiltzen dugu, eta geuk ere badakigu arazo hori dakagula eta irten bide bat emateko naixa eta biharra dakagu motzian gainera, ez da gauza bat, ez deuna nahi lagal luzatzen, geure gestiorako ere arazua sortzen adidan gai bada. Beste adibide bat izan like, komunana. Hori da. Komunare kostako komun horren gure helburua zan azaroako edo martxan egotia eta gabonetako oporraldirako esan behar duan, ez da ginen ongoean barruan o kanpuen ongoean, baina, bintzat jendiak horko egun osuan etxendian pasiera horietan, bintzat komunan aukeria eukitzia, baina prozesuak ez di izaten nahi bezain azkarrak eta hordakau arazo hori ere. Hori da. Garoa, landare mugarekin jarrituz, Goizanek, Goizanek adierazten digu, txabolen gaia zerixo tratatzeko ordua dela,
araudia ez dala errespetatzen, eta jendiak nahi doan atxen doala, txabola kontuan. Baitxa, babes bereziko lurrazailetan ere. Eta bere iritziz, esateu, arazoari etzaiola behar bezalako erantzunik ematen, eta honen aurrian udalak ze asmo dakan galdetzen dugu. Bueno, pixkat gai honi helduaz, komentatzeko daila gai bat esku artean da bilguna egun eta hilabete hauetan ere, ez da oango gauza berri bat, usten dute aipatu dela, luzeko, aspaldiki datorren gai bat da, azkeneko urtietan ikusten dut ja hor zorrostasun geixo dauela, aurreko legislaturan bizpairu txabolai ere, arazuak ipinizitzaien egin ahal izateko, eta oraingoan ere, legislaturan ere, jarraipen gogorrago zetxen jartzera dijoazen txabolei. Badakigu jarri diala legedi guztia ez dauen betetzen txabolak urtietan, baina ikusten duenez, badijo hori bideratzen eta gure idea ere, ogandik zorrotzo erematia gai hori. Idea badaukaguna esku artean eta aurrera emateko da, lehenengo guztia da, egitea mapa bat, daukagunaren mapa, hau da, zer daukau, zeintzu doz legalki, zeintzu doz ilegalki, eta ze bide hartu bihar da horrek legalizatzeko. Batzuk alkodia legalizatu, beste batzuk esengo dia legalizatu, eta hor bado lana. Baina, nik uste dut bi bide bezala, bada zorroztasun guztia, egiten, azkeneko urtietan ikusten dut, badagoela zorroztasun hori, egitera dijoazenak zorrot zain juaz, eta gauza guztia legalki egitea, eta esan behar da, badagoela jendia legalki udaletxere etorri, dokumentazio guztiak aurkeztu, foro aldundi eman, ekarri, eta bide hori egiten duena guzti. Eta nik uste dut hori gero eta jende geixo dela bide hori hartzen duena. Gelitzen zaiguna da, bat hori zorrotzen matea, eta beste hori beste zer dakaun, eta horri bidea itxi. Orduan, pixkat hori da, aurtengo urterako bai daukaguna lana motxilan hartuta. Osondo, langalde aldatuko ea, eta langaldetikan aiorak aipatzen digu kostako errepidearen proiektua egiteakuan, euren langako hainbat lurzai hartu ziala, eta han eintzala eskonbreria. Obrako lurrak eta jasortzeko gune bat eintzala, erabilizala, eta itxura inguru hortan arazuak izaten nahi diala. Aiora komentatu zigun, etzak izala gune egokisi izan ziken hau olako plantamendu bat etxeko oso beraien adalako, jerutzen baiet. Gu azken baten hemen goz, herritxar guztien problematika guztiak jasotzeko, endemaz, olako erakunde publiko batek eintzoan lan baten ondoren arazotzuak baldin badoztartian. Ez dia gure erantzukizun zuzena, baina bai iruditzen zakula on behar gehala zuekin, zuen bide hortan laguntzen, ezta? Baldin eta arrazoi objektibuak edo zeak baldin badoz, ezta? Eta pentsatzen dugu gala izango dela. Horren, pentsatzen dugu, gai honek igual bilera zehatzu eskatzen dola, zuekin jarriko gea harremanetan, batuko gea, ikusteko zein arazoren aurrian zaudeten, eta noaino lagundu aldizu egun. Horran nahiora, pendiente, bilera bat zuekin. Eta bestalde, aiorak baitxare, gai orokor bat, nik uste, guztientzako interesadakan gai bate planteatzen digu, garbiguneko bidegurutzean, autobus geltokia jartzian inguruan. Horrekin batea, gai hau ere izketan ninda dakau hausoko jendiakin batu izan ganean, eta diputazioan ere bai, Ruben Damisok ustete onginan kare bat alditxan, eta garbiguneko bidegurutzean autobus geltoki ipintzian da bat, eta gero beste bada, batetik besteako pasabidi, ezta? Bi horrek hartu eta aprobetxatuko landa ere ere,
izan leike noski, jarri toki Bai. izan zanan pareko pasua, horre ere beste paso bado, eta pixkat horrekin nahi deu agertu diputazioa eta proposamen batein gure aldetik aztertzeko eta garatzeko modua egon leiken. Gure artean onga komentatzen eta hartu konpromiso bat esan gabe ingo deu, baina urtarrian 15eako eskari hori egin daungoa, proposamen hori luzauta egongoa, eta emango dizuegu horren berri. Eta landa ere muan gaixak eta amaitzeko, eta saioan bukaere izango litzateken azkenengo proposamen edo adiraziz, Ramon Miguelek luzatutako eskarixekin ametsuko dugu. Ramon Miguelek ere erreraz indigu eskarixa eta erreraz komentatuko dugu, beha entzuten baldin badu ere, ala jasotzeko ez da. Eta Ramón Miguel nos solicita arreglar el camino de acceso al domicilio Erlapate y el camino a los afectados. Añade que el camino está de pena y que llevan muchos años esperando. Orban, hemen esan biharra dakau. Que ya le llamaremos, que ya nos pondremos en contacto contigo, Ramón, y bueno, ya veremos el problema que tenéis y solucionarlo lo antes posible. Bai. Lehen aipatu duten arira, Galdona osoko bideak badakau aztertzeko asmoa, beraz, Jose Mari eta Jonekin harremanetan jarriko gea moduan, Ramonekin ere, zurekin ere jarriko gea harremanetan, da, bueno, aztertuko deu eta alik eta azkarren erantzungo deu. Ondo. Eta, honetxek zian, esateko genitzuenak, hemen ez. Orduan hoxe, lehen esan dute moduan, landa ere mura banda zabala aiatu behar da, baina kulturetxea ere bai, eta gaur kulturetxean arazoak euki ditugu konexioakin, mosketak eta ondia, june torrixak ondia, barkamena askatu, saiatuko aurrengo saioetako arazoak konpontzen, beste modu batea planteatzen edo ez tekipa, eta pentsatzen dut grabazio hau gehatuko dela YouTubeen, beraz, igual gaur tarteka ikusteko aukeri eukidezuena, eukiko dezu aukeria osotasunian YouTubeen ikusteko. Barkatu eragozpenak. Eta saioa amaitzeko esango neuke, bueno, zuek zozeak esuen esateko amaitzeko? Bertzon batu ez tezu gota bihar? Ez gaur ez. Nik uste eskerrak eman. Eskertu danak. Hemen ondianak gure atentzen. Aurrez galderak luzatu digutenak, amendikan galderak luzatu digutenai. Eta ondoren etorriko dianei baitzare. Eta urte guztian, auzo hieta, aiatzen ez gaina auzo hieta, ere aiatzeko bide egiten diguten hoiei ere, berriz ere eskerrak eman. Eta, lehen esan duguna, ez da? Zuen begixak izan behar dira, herrixan begixak. Eta ikusten dezu ezen gauza danak, mesedez, komentatu, jasoko ditugu, eta alik eta onduen irten bide bat ematen saiatuko ea. Eskerrik asko eta hurrengo arte. Eta hurrengo